Ibilbide hiritarraren helburu nagusia hiria bertatik bertara bisitatzea da. Hau da, hiritarrak ikusi dezatela edo beste begi batez ikusi dezatela normalean edo ohikoa duten espazio hori, ez? Eta batezea ulertzea espazio publikoaren garrantzia eta hiriak eta herriak nola egiten diren. Ibilbide hiritarraren inspirazio dator Jane Jacobsetik. Jane Jacobs izan zen 60. hamarkadan New Yorken egon zen emakume aktivista bat eta nolabait hiriaren suntsipenaren kontra aktivista lana egin zuen eta nolabaiteko gogoeta bat egiten du bizi ditugun espazio publikoen inguruan, auzoen inguruan eta batez ere giza eskalatik begirada berri bat emanez. Esan beharra dago Jane Jacobs izan dela oraintxe bertan kontsideratzen da hirigintzan personaje agian influenteena 20. mendean. Eta horregatik, gaur egun dauden teoria, hirigintzari lotutako teoria asko, bere oinarria Jane Jacobsen dituzte. Nik ibilbide hau gomendatuko nuke bereziki beste ikuspegi bat ematen duelako bizi geran tokiari, ez? Eta, modu historiko batetik, baina ez historia handia, baizik eta gehiago jendeak kontatutako gertakarietan oinarrituta, tokiak, eta oso aberatsa izan da egia esan. Saiatu gara ibilaldiaren bitartez Tolosaren ikuspegi zabal bat ematen ez bakarrik Alde Zaharrekoa, baizik eta eremu berriak eta periferian ematen diren bezalako espazioen bizitza. Egia esan oso ederra izan da, oso interesgarria, historia gauza ederra da, historia ezagutzea, baina ahaztu iten zaigu maiz, segitu nazten zaizkigo gauzak, eta, gordean zeuden oroimen horiek eta sentimentu horiek eta azaleratzeko oso ederra izan da. Ezin dugu sekula ahaztu. Gaur egun daukaguna, baina izan ginena. Oso ederra izan da.